beste behin zabaldu zait barnean ikara, nahiko nuke beldurra etxean iklaga, baina errutinaren morroiak gara, baina errutinaren morroiak gara. Denbora pasada eta atera da gaia, gauzak argituteko bazen bai garaia. Behin nik lagun nuena oin nire etxaia, bakea egitea horra hor bainaia. Larai, larai, hor bai hor bainaia. Jai gogoak barruan egin ditez danda, baina gaur berriz txosnan tokatu zait txanda. Kuadrilla kalimotxo zutzi dute zanda, gozaza zuek ez dudan parranda. Larai, larai, ez dudan parranda. Urtengo martxon, hogeita iruen, greba ikizan elburun. Manifan egon, ginen guztixok, lomzeren aurka segurun. Oiutartien itzigen duzan, bai ahotz eta bai burun. Eskuntzerritik ta herriaren zat, ikasle danok nahi dugu. Batzuek itza entzuterakoan, sentitzen dute zirrara. Beste batzutan boltsikoetan sentiarazi zikara. Loteriaren zat itxoin behar dugun, amaigabea den hilara. Diktadura da diruarena, tabu zerbitzariak gara. Nire diruaz zuen aurpegien irribarrea ziur da. Te guztia pasatu dunik, burua bira ta bira. Noizean benka zetorkidan bai, azken eguna begira. Baina negua pasata gero, datorru dako diztira. Denbora asko pasatu data, gure oporrak heldu dira. Egunerokoan ikusten da gizarte hontan matxismoa, horren aurka bai burrukatzeko sortu zan feminismoa. Danak berdinak izatea bai, hori da gure asmoa. Niri oin ez didateken dukuko burrukatzeko gogoa. Zentxatu eta abesteko da, bertsoa dugun aukera. Naiz da erratu, egin behar dugu gu denok gaur bai aurrera. Errimak eta oinak datozkit, burura denak batera. Hitz handiekin neurri txikiak betetzea posible da. Hitz handiekin neurri txikiak betetzea posible da.
Txikitatikan ama ezaizu importatu nilotzea. Zigarro eta alkohol botilez etxedana betetzea. Barnealdeko amorrua gaur esan dizuak atzea. Eta behingoan lehenengo aldiz ezagutu dut bakea. Bi urterekin hasten dugu gaur ume guztiok eskola. Batzuen gusto artea dugu, besteena da futbola. Alabazara esastu inoiz, futbola ez da odola. Bortxarik gabe ez violentzia, praktika ondo kirola. Bortxarik gabe ez violentzia, praktika ondo kirola. Orain dala lau egun hasi naiz ikasten, peru ziurret zaude broma bat gastatzen. Ala badazu peru, enina bilaz bertzen. Bi metodo ditugu aurrera eiteko. Bat ikastea dugu zurea bateko, eta kopiatzea nirea besteko. Gutxiago eginda berdina lortzeko. Gutxiago eginda berdina lortzeko. Perungun gaur daukagu berdina aburu. Zuk idatziko duzu eta nire buru. Danik ikustekotan gureak egin du. Inorkez ikusita frogada akabu. Inorkez ikusita frogada akabu. Urain dela lau egun zu ikasten hasi, eta oinegin zaitut pizkatxoat nazi. Baina lasaien godot txuleta itxatxi. Urrengo korako nik zugandik ikasi. Urrengo korako nik zugandik ikasi. Zeozer apurtzea bai dute helburu. Lasaitzeko ekarri dut nik hainbat liburu. Oraindik ez naiz igo ta apurtu dut buru. Oraindik ez naiz igo ta apurtu dut buru. Esan dako guztia aztu gaur betiko. Gainera pilotoa da oso majito. Janaria ekarri dut eta lapiko. Goze gabe ez duzu beldurrik eukiko. Goze gabe ez duzu. Hobeto egongo naiz zeo zer nilatel. Edota kartetara bidaian jolasten. Normalean ez da eta ezebez gertatzen. Biletak pasa eta guazen jaigotzen. Biletak pasa eta asko hitz egiten dugu iztunak gukara. Hitz egiten pasada guretzat ikara. Jada ez dut ikusten gorputzean dardada. Denborarekin heldu gara hortxe jada. Denborarekin heldu gara hortxe jada. Egun ederra jendau egun.
eguzkize ara, ta egun aprobetxau ta playara joan gara. Lexiño ez tozu ikasi, Xavier oindik jada, gitxien ez nik krema daroat playara. Zugaz ona etortzeko hainbat planiuko, esaoztazu hemen ez gara espertuko. Krema ez dot botako ez naz gorrituko, ez nazugaz berriro playara bueltauko. Horrideko zua sala atzean, kontu zibili biza eguzki hartzean. Ezin zara ibili horraz jolasean, after zanbota bizu etxera eltzean. Etorri gara ilusioz beteta, voleibolean jolasten biok neka, neka. Oinkarra marroen lez nau guzti zerreta, after sana botako tetxean tarteka. Oguren astatzean olatz dago aran, emuken dausarela bilmoko da bada, txisagunien ekot haulak eidaia da, horrein duein gotzut isintzen bazara. Iritsi naiz niona ilusioz beteta, ainago ni nerviosa galdu dut maleta, ta orain hasi nahi dut pa nik elkarrizketa, behin atalastan anima ikasbin gauzeta. Lokartu erin nahi dut bilaia hasita, txamporez beteta dut aguan patrika, odan segiten bozu kurgon askorrika, hartu da entzun sazu hemen dut musika. Bueno batzutan bana izapur bat loroa, baina ez da inbesterako ez izan zoroa, lasai ematen duzu enetan otsoa, txiko kesoso ere zemendik banoa. Bazen talde bat eitzen esan uen behinik, ta ideia ez du nik kendu ez burutik. Zure ideia aldatu behar da osorik, gitarra ez aiteta gustatzen askorik. Talde bat sortzea ez da ideia txarra, trikitisa gelditu da pixka bat zarra. Baflei aterako diegu garra, gure herriak behar du rokaren indarra. Erromeria aldeko da herri guztia, tarrokak betetzen du guztionen azpia. Jada irati ez dugu guk biokaztia, nik rokanrola barik nahiago trikia. Izon zar bat hori da orain txezarena, trikiarekin pasatzen denbora gehiena. Herria mugitzea hori da aurrena, eta gero da
dantzatuz gerrita melea.